Argazkiekin bideoak egiteko tresna batzuk daude. Hau Spark da. Sartu, eman izena eta pasahitza. Eta lehenengo pausoa da bideo berri bat sortzea. Jarri izenburua eta hautatu diseinua. Lehenengo pausoa, gehitu argazkiak. Bilatu Dropboxen, Google Photosen edo igo zure argazkiak. Argazkiak banan-banan igo behar dituzu eta igotzean kokatzen dira behean dagoen denbora lerroan. Banan-banan igotzeko hautatu foto eta igo argazkia. Prozedura bera errepikatu guztiak igo arte. Behin guztiak igota, nahi baduzu, azken txantilloiak edo azken diapositibak ezaba dezakezu. Klikatu ezabatu eta ezabatu. Argazki guztiak daude igota. Orain musika igoko dugu. Sparkek eskaintzen ditu abesti batzuk. Zurea igo nahi baduzu, hautatu eta igo. Ahotsa ere igo dezakezu. Ikusteko nola geratzen ari den, aurrebista klikatu eta hor ikusi eta entzungo duzu zure bideo berria. Gustatzen bazaizu, aurrera. Partekatzeko izenburua eta deskribapena idatzi behar duzu. Eta aukera daukazu link baten bidez zure bideoa eskuratzeko. Aplikazioak sortzen du URL helbide bat partekatzeko bai korreoz edo sare sozialetan. Nahi baduzu ere deskarga dezakezu zure bideoa. Deskargatzen da eta ikus dezakezu nola geratu den. Bideoak egiteko argazkiekin, Adobeko Spark tresna on bat izan daiteke.